Bakarretan, bilkuretarik etxerakoan, goizeko ez daki zein tenoretan, ozkailu ireki eta ez dudalarik gazna piliskarik aurkitzen, biharamunetan umore txarrez iratzartzen naiz. Baliote du, jaikin adin, diot gauak harrikak oraino gadibatzen, katibatzen dituenean, eta hogetik altxatzen naiz makina erdoildu baten gisa. Egoera horretan, errabiak eta animaleko antziak bihotza antzen didala, egunak pasa ditzaket lan edo borroka kideekin hitzik trukatu gabe. Gogaina azterainoko paranoia. Orduan nire izana zein izenak gorrotatzen eta murruak arrasatzen ditut. Burua apal, hatsa labur eta begiak altzairu. Izan mineko garaietan oso inutil eta funts bako sentitzen naiz. Laguntza eske edonorin deitzeko gutiziaz nagoenean, haren denbora preziosua ebastearen beldurrez, norbaitura trabatuko baizik ez dudala iruditzen zait. Eta ez izatean urtzen naiz salbaiki, nekez eraikia erraz sitxifrikatuz. Pentsatzen dut hor, egunkariako edo sudoesteko horoskopoek zenbaitetan iragartzen duten bizitza aldaketa errausle baten premia dudala, zapartatze baten erraldoia, mila puskatako zuntxiketa, barraiak eta latza, gertakari baten desira hots, lanaren eta bilkuren monotonia haustearren. Ondorioz, eguneko betekizunak derrigorrezkoak izanagatik, hauena jabaldu artean, ne horrez dut gehiago helatzen. Telefonari ez diot iardesten. Orokorki, bizean biz gurutzatzen ditudanei ere, ez diet gaizki izana aipatzen. Nahikoa ez ezkorra naizela, beraiek ohartzen direla argatik.